Gizonak gizonei, osea gizonek gizonei itzeingo ezpadiegu, nork itzeingo die gizonei? Norbait itzen bardi, norbaitek esan bardi zerbait. Eta usten dut emakumeak, osea damazetela 100 urte sortzen eduki pila bat eta hitz egiten emakumei eta ustenekoa dela, ardura beengan jartzeari. Orduan usten dut gure ardura, bueno, kasu hontan hiru gizon marika gea ustete marika, bueno, marika baina baita ere maskulinoa eta ez daizter. Orduan baitu guen bat privilegio baita ere gu revisatzen gabiltza eta revisatu barrekoak. Eta uste gure paperetako bat kasu hontan monibentzat ez dut ikusten obligazio mundu baizik eta uste arduratik egin nahiten zerbait dela gizone hitz egitea. Esan nahi gizonekin hausnartzea guztiren inguruan. Gauzat esaten diguna da, badirudik gizonak diala generoaz aparteko zerbait. Mm-hmm. Eta gizona generoa daukagu, genero ere ikuntza daten prozesun osteko nortasuna daukagu. Orduan hasi behar dugu pentsatzen honen inguruan, eta ez daiteke prozesu autonomo bat. Diot, askotan, osea, gizonak gure kabuz zelu izan geha baitare, hainbat hausnaketetara. Baina usten dut, guai dagoela baitare, ba, beste lugu batean gauden gizonak gizone hitz egitea. Era baixaten gauza bat, hau indarkeria da, seinalatzea gure artean, baitare hitz egin alizateko espazio izatea, baina, bueno, eralak eta prozesu bat denean, bide lagun izatea eta elkarrekin gauza galatzen jutea. Ordan, bai, gizonak itzen behar dugu gizonei.